Beste urte batez, Busturialdeko artista eta sortzaileen erakusketa izango da ikusgai Gernika Lumoko kulturretxean, Gernikarte 2019 deiturikoa. Aurtengoa berezia da gainera. 31 urte Gernika Lumoko kulturretxeko zuzendari lanetan ibili ostean, Ricardo Agauntza sortzaile eta kultur eragile ere omentzeko sasoiabe badalako. Ricardo Agauntzak Gernikarte 2019 aurkeztu digu eta bere ibilbidearen errepasotxoa egin dugu berarekin batera. Bueno, esan behar da, betidanik nik ezagutu dut Gernikaen olako jaiekin batera, bertoko artistekin erakusketa bat, eta lehen antzinen egiten zan kaja laboraleko erakusaretoan. Eta nibe arteskolako ikasle horri biltzen nintzen, eta hor biltzen ginen 8 batzutan 10 artista. Eta gero, nik hasi nintzen, 31 urte dira kulturetxien, eta handik urte pare batera edo, hasi ginen, hori Gernikartea gela gelditzen da pixka bat laburre, txikerra, ona ekartzen. Eta hemen emoten bana eukera obra gehiago, jente gehiago hori gonbidatzea. Eta, beti eukidugu harremana, ze jente barrizek eitxe bane arte derrak gaur Bilbon, eta horreri bebai beti deika eta deika, mesedez parte hartu zaitez, eta ez zer. Eta gaur egunien, posgarriz da, ze hemen 35 lagun bildu gara. Eta, eta batzuk bebai hemen kulturetxin egin dabe beren lehenengo erakusketa, eta, saiatzen gara, beti, jente aktibo dagoena, ze badakigu jente gehiago dagoela, igual arte derrak, baina gero beste bidetik joan dire, publizidadea edo diseinu edo lan, baina normalen aktibo dauden jenteari eta hori ditzen dugu, eta hon ikusten dabe bai argazkilari inoz baino gehiago parte hartzen dabe, ze bidea hortik doa, argazkize, bideoa eta hortik bai. Hauze da, 35, jente gaztea, jente zarragoa, disiplina asko, denetarik dago hemen, eta mantentzen da, jaietan, naiz eta jaiegunetan itxita egon, baina ustailan eta gustuan zehar zabalik egongo da hau. Eta urtero, hori deitu behar da, jakitzen duzunean beste barribet edo bebai Gernikarra dala ertibil parte hartu damena, edo ikusten duzu Gernike bat bebai Bellas Artes amaitu edo, eta horreri saiatzen gara deitzen eta zun mesedez, nahi duzu parte hartu, eta holan emoten dugu holako anistazun iduri bat edo, eta gehien bat, nik usten dut jente gazteari, hau da, bebai kurrikulun apurtxu bete laguntzeko, eta lehenengo pausuak emoteko eta ondo etortzen jagot. Gero esan behar honetik aparte, gero badago arte eskolan hemen klaseak eta urten zehar, eta hor beste 60 bat edo partitzen da bez, batzuk lamina, beste batzuk kopia, baina badauz bai egiten dabe bere nortasunegaz gauzak, argazki ikastaroak eta eskulanekoak, eta hor beste 60, jente asko dabil mundu honetan. Karo, niretzat, nik gustatu ditzaike jente gehiago, etortzea, nigo itura portzu ben ikusten du galdu dala. Azkenengoa, lehen jente gehiago etortzen zan ikustera. Eta antzerkizen bebai emoten dugu, nik hori ikusten dut, balantzea, agridulce edo. Zaiatzen gara, inguruko Busturialdeko artista hori lehentasune emoten dugu, beti urtien 3 edo artista bertokoak izatea, gero kolektibak, gauzak ibiltari dauzen herritik herri, bebai hortik, eta guk horretaz ez da ohituta gauz, beti Bilbon eta danetan erakusketak
guztiak ikusten eta honek, baina ez da jente ez da bizitzen holan, ez da. Eta hori nik usten du nire pena emoten duz jente gaztea, eta ez da bela, gero kultura aipatzen, baina gero ikusi behar dabez, da zer ditzen dabez, bakarrik musika, niote zer ditzen dabez bertoko egileak eta ezagutu eta alde horretatik hori ikusten dut, ez da. Apurtzu ditu ohitura galdu dala antzerkizen behen, nik usten dut ikusten direz, tartzen direz gauzak hortik beste herrizetatik da izenak eta nahiko asko, eta ez da horren beste jente, joaten da jentie, baina horrez horren beste. Eta, bueno, baina holantze da, kultura eta honek gauzak diez karrera de fondo esaten da, ez da. Eta ekin da horre egin behar da, ze bestela. Bez, etorkizuna, nik usten dut gendula pentseko indala 20 urte, eukiko gendula hemen olako musika eskola bat, zen maila dago emoten dagoena, beste Juli Foruriaren bere mailagaz eta eskola bi, gero hemengo kulturetxea topen, gero Astran bai antolatzen ekintzak, eta olako 15.000 herri baterako nik usten dut. Eta gero elkarte bai denetari dauz, arlo guztietakoak. Hori berriztu behar dire, ja sasoi bateko jentia baztertu egiten dugu eta horrek berriztu, ez da alda, baganeka zarra, adez, eta inbeste talde dauzela, baina nik uturko zenera nik usten dute, joaten direz guztuak aldatzen eta gauza barrizik esan dugu, hon arten pintzelekin eta ez da, jente barrize bai biltzen direz beste tresnak, ez da bideo egiten, argazkizek eta hortik bai. Beste jenteekin tratatzea, arlo guztikoak, danak ikusten dabe eurena dala garrantzitsuena, eta igual hori etzako bakaz bada, ez da taldena ikusten dabe eurena bakarrik dekoina hori ez da garrantzitze. Eta besteena ez da ezagutu zer egiten da bena. Eta, klaro, hemen egun behar duzuz danekin, eta daneri harrera ona eman, eta aukera, eta emon aukera egiteko, eta ingo jardunaldiek, ez da izer, da beste laguntzen horre gauza, baina, klaro, ikusten da bena eurena, eta hor dut egizi eta leku eta dana behar da eta ez da ikusten dauzela beste asko, bai, gauza bardinei askatzen, ez da. Niri beti gustatuen jazte musika mailan mobitzea, artean, historia eta hori piloa gustatzen jaz. Eta orduan niretzako gozada bat izen dabe, bai. Horrenek enbeste jentie horretan da bilena horrekin tratatzea eta horren euren implikazioekin bai ibili eta asko ezagutu dut. Eta gero emondozte aukera kanpoko jentea asko ezagutzea. Alemaniatik, hori forgein datuzenak, edo gazetarizek, edo enbeste jente, edo Australiatik, eta hemen Gernika harreman asko dauka, ez da. Eta, nik horre guztiekin kontatu dukidot, eta niretzako izen da zubek epazagutu dugu, zeizen zan bakiaren bidea eta horre gauzak, eta horretzako, norberentzako izen da, gozada bat, ez da.
Bueno, hemen lapurketak edo 3 aldiz bai eduki dugu. Eta gero, peitegira, deklarazioak, bestek eta bai egon dire. Gero anekdotak, ez baterako, hemen euki egin du nuen dala urte piloak, erakusketa bat izen zen minerales eta fosiles, edo iberdroloko bildun bakoa. Eta pasatu ziren, 2000 edo ikasle. Ikasle, eskola guztikoa, txandaka eta gozada bat. Eta egun baten edo, desagertu zen gainera vitrinak eta kristalekin eta desagertu zen Arritxu bet. Arritxu bet eta gero tipo hemen jabea edo esaban, bueno, ez dala beste mundukoa, hemengo errigoitiko arrobia edo usten dute urtetzen direz horrelakoa, eta bueno, erresa zen, baina hori galdu zala, eta hori bihurtu zen periodiko batzutan albistea. Gerniko, inoiz iziren emon Gernikeko berriak eta erakusk eta hau zabaldu dala edo beste, baina hori lapurtuz gero Gernikeko eta lau eta hau gertatu da, eta ostia, nik ikusi nuen, eta ez da notizia 2000 eta ume pasatu direla erakusketa honetantik, eta hori Arritxu hori gainera zan importantea, hori bai zan albistea, eta bueno, horre gauza, baina bueno, anekdotak asko ono dire, baina honako bere gertatzen da, eta gero politika mailan beti rentabilidade ikusten da, bueno, ez da, zenbat inbertsio egiten dugu honetan, eta esaten dago emoten dugu ez da izer, edo asko da, edo eta askotan, edo musika eskola baterako frutuak ikusi dire handik 10 urtera, esaten, jo bitxuz inbertsio onzetako balizio, ondeko hemen kriston banda, edo zein tokira eroateko Gernikako moduen, eta emoten dugu. Eta danetan, eta ikastaroetan, eta osazta inbertsio produktiboa bat ikusten da beste arlo batzutan, ez da. Oda kultura da inbertsio, baina purtsu bete hori largo plazo edo frutuak ikusteko. Gero eta jente gehiago sartuta dauzela, gero eta jente arte mailan, eta bai, ontze da. Askotan personalen falta egon gara urte askotan, eta eskenien ibiltzen ginen hemen zuluak eta batzen, edo liburutegi ordu batzuk egon, gero ora, gero ez da izer, gero asteburutan etorri behar, gero larri, hola, bai, egunen larriz bai izan dire solakoak be bai, gero beste lekuz konparatuta ikusten zendun, ze ondo edo ze struktura eta zai gauzak eta hemen beti borrokan eskatzen, beti esket, beti eta horre gauzak, larrizek izan dire, eskenien, zure bizitzarako, familientzako, ez da izer, orduak guztiak esarra egon behar hemen, ez da ibet, eta, da hori nik usten dute, hemen mundu honetan gaudenok eta askotan ukiko dugu hori gure familiaren, nahiz eta, eurek posik egon zelako lana dekuzule, baina eskenien ni beti esan dut, ez da, zugaz ezin da kontatu inoiz ezagozela egin, ez da izer, eta horre guztiak, zetin urte batzuk gero pasatzen direnak, eta eskenien ezala egon nahiko umeekin, bestekin, eta beti, hori bizitzan eusten dute arlo askotan, baina honetan beti, bederatzitan sartu, eta gero gauko bederatzitan urten, eta gero asteburuen bai, hemengo bihar batzuk eroaten edo kontaktuan, edo bilera batzuk bilgun, eta baina da gauza bat zugaz dauena, lotuta, eta ni hemen egon baina olena bebere mobitzen nintzen egolako arlo kulturaletan eta danetan, eta orduan beti guztura beti ikusi dut hau. Bombardeon urte horrenetan, bebai, baura porka seginen, beba gu pentsetan udaletxea antolatu behar zuela programa kultural potente bat, eta horrek gauza batzuk finkatu egin dire, eta
nekako sariak edo besteak, eta, bueno, horre gara BVG beti atzetik, eta Bakearen museo egin zanan, ez, asko egin egon direbe bai horrelakoak, baina ona. Ez, denboragaz, bueno, nik argen neukan jaur eukiko dutela denbora pintzateko, hori izen da nire bokazioa eta dizentitu dut beti, baina ez dut euki denbora nahi suficiente, baina oin bai. Eta, bueno, hona bila bete liburuekin etxien, hori liburua beti ordenatzen, kentzen, katalogoa, ez da izet, eta, bueno, pintzetan be apur bet. Bai, dekot pendiente hainbeste material hemen bilduta dekogune, Gernikako ze suposotu da Gernika sorkuntzarako arte mailan, literatura mailan, musikan, Gernika eta bombardeo, ez da. Eta hori materialekin apurke egin behar dugu lako katalogo razonado bat edo zer inventario on bat. Eskertzeko horre guztiek, kreadore guztiek eta hori pendiente dago eta apurke beha beti gabiz. Albistea gauza topatzen internetean eta hori munditzeko bilduma hori, ez da. Horretan. When I was a little bitty baby,